Claro que yo soy inocente. Haur lapurtuen kasuan ez duela zer ikusirik esan du Jose Zamarriegok, Madrilgo Santa Cristina klinikako zuzendariak. Esan beharrekoak epaileari esan dizkiola esan du medikuak, oso haserre epailearen aurreko agerraldia amaitu ondoren. No me coja usted de la chaqueta. A ver si vamos a acabar mal, ¿eh? Madrileko Santa Cristina erietxean 1982an ustez lapurtutako ume baten kasua, Pilar alkalderen kasua ikertzen ari da Madrilgo epaitegia. Maria Luisa Torre umearen amak aurkeztutako salaketaren ondoren, ama alabak 30 urte beranduago elkartu ziren. Lapurreta horretan eta ustez beste batzuetan nahastuta egon zitekeen Sor Maria Monjak ez zuen epailearen aurrean deklaratu nahi izan. Gaur epaileak berarekin lanean aritu ziren 3 lagun deitu ditu, ospitaleko zuzendaria, erroldako langile bat eta ustez garai hartan Santa Cristina ospitaleko neonatologiako burua. Baina azken honek frogatu du 1982an ez zela erietxe horretako burua. Gaur ere epaitegi aurrean elkartu dira haur lapurtuen amak justizia eskatzeko. No hemos conseguido grandes datos porque kasua salatu zuen Maria Luisa Torreren abokatuak esan du gaurko adierazpenekin ez dutela datu gehiegi lortu.